Uztailaren 22an gauz Bermeoko Goiko plazan. Izan be, bertan Nadia Nemeso-Marik Bermeoko alkateak Madalenei buruzko prentsaurrekoa eskaini dau. Eta urten, Bermeoko udalak urteurren esanguratsuak ospatzen ari diren herriko lau elkarteri egin nahi izan die aitortza. Alkartasuna dantza taldearen 50. urteurrenari, Bermeoko erraldoien konpartsaren 20. urteurrenari, Bermeoko abesbatzaren 70. urteurrenari, eta Benito Barrueta Arte elkartearen 75. urteurrenari. Badira ospatzen diren egunek, eta badira bihotzez bizi diren egunek. Gaurkoa horietako bat da. Egunon guztioi. Gaur Bermeok itsasoari begiratzen dio, baina egia zan, gaur geure buruari begiratzen diogu. Nor garen gogoratzen dugu, nondik gatozen, eta zergatik garen garenak. Itsasoak eman digu ogibidea, baina baita izaera ere, aurrera egiten erakutsi digu, eta elkarri eusten. Horregaitik goaz urtero izarora. Ez ohitura bat betetzera, gure nortasuna berriztera baizik. Ez lurralde bat gogoratzeko bakarrik, herri bat garela gogoratzeko baizik. Horixe da tradizio baten indarra, iragana eta etorkizuna lotzea. Horregaitik da hain berezia aurten itsasora eramango dugun teia. Urtero, Madalenako teiak mezu bat eramaten du. Aurten, 2 hitz baino ez, alkartasunien ospatuz. Eta ezin ziteke mezu hoberik aukeratu. Herri bat ez baita bakarrik ospatzen, herri bat elkarrekin ospatzen da. Eta horixe da Bermeon indarra. Horregaitik, aurten, omenaldi berezi egin nahi diegu urteurrena ospatzen dituzten 4 elkartiei. Herri bat ez da egun batean eraikitzen. Herri bat belaunaldiz belaunaldi eraikitzen da. Eta eraikuntza horretan badira beti isilean lanean aritzen direnak. Denbora ematen dutenak. Bihotza jartzen dutenak. Besten alde lan egiten dutenak. Herria isilean handiago egiten dutenak. Gaur, haiei begiratu nahi diegu, alkartasuna dantza taldeari, gure dantzak bizirik mantentzeagatik. Bermeoko erraldoei, gure kaleak alaitasunez betetzeagatik. Benito Barrueta Arte elkarteari. Artean bidez Bermeo aberesteagatik. Eta zelanez Bermeoko abesbatzari, urte luzez herri honi ahotsa jartzeagatik. Gaur zuei dagokizue txaloa. Eskerrik asko bihotzez, zuek ez duzue kultura bakarrik egin, zuek Bermeo egin dozue. Askotan esaten dugu gure ondarerik handiena itsasoa dela. Nik argi daukat, Bermeoren ondarerik handiena bere jentea da. Horregaitik da Bermeo herri bizia. Ez iragan handia duelako bakarrik, egunero herria egiten duelako. Alkate moduan ore handia da herri hau ordezkatzea. Baina badakit herria zuek egiten dozue. Horregaitik, eskerrik asko gure aurrekoei. Eskerrik asko gaur tradizio hau bizirik mantentzen dozuen guztioi. Eskerrik asko udaleko langileei. Eskerrik asko segurtasun eta larrialde zerbitzuei. Eta eskerrik asko Bermeo maitatzeagatik. Bermeotarrei eta gaur gurekin zaudeten bizitari guztizei ongi etorri. Gozatu Madalen egunaz, posez, errespetuz eta elkartasunez. Askotan galdetzen digute zer dan Bermeo, nik erantzun bakarra daukat. Bermeo zuek zarete. Itsasoak egin gintuen herri, elkartasunak egiten gaitu herri. Zaindu dezagun elkar, hori baita gure altxorrik handizena. Eskerrik asko, bihotzez, Madalen zoriontzua guztioi eta gora Bermeo! Izan be, aurtengo teiak alkartasunien ospatuz leloan izan dau. Hortaz, Bermeok izarorekin daben itzordurik bereziena berritu dau Madalen egunean. Gainera esan behar da, Bermeoko udalak Hilario Aurtenetxe mentxaka omendu dauela Madalen eguneko protokoloan 40 urtez egindako ekarpenagatik. Nadia Nemeso-Marik ben hitz batzuk eskaini dizkio. Teile bota orduko, da beti pertsona bat izaron altzaten dagoena Bermeoko banderi eta ikurriñe. Eta hori azkeningoko 40 urtietan Hilario izan da hori pertsoniek bete dagoena hori bete beharra, ez da? Orduen, nahi dugu udaletik oroimen txiki bet eta eskerrak emon zelanez eta
Horrez gain, Hilario Aurtenetxek, Madalen eguneko protokolo hau noiztik egiten daben eta zelan sortu zan azaldu dago. Bitu, alkati izan zen Jose Mari Ormatxea, 86-en, eta esan dozten izeteko despatzora akordaten gaur esatilez, eta dinozte, Hilario, ikurri mimizu izaron. Nik esan duten izaron inozen, pasa bai, ez da barazorik. Erundozten korrojan ikusi duten, izen duten, orduan apurtxu bete errezau, gaur unin baino, izen duten. Eta handik eta gaurra 40 urte. Eta hori azkenien herrizentzako oso importantia da egun baten zelako ikurbe bihurtu zara, ze momentu bera ikurre da. Bai, orgulloso, orgulloso ez dezalan esan, bernotar modure ikurri nimitzie. Gero izaratok anedota bat, nik esate esan duten beti izaro ikurrin ondo daula, bermeko banderi minbi dela. Eta eskatu, da azkanien esan dozten Juan Carlosek alkatiek, hemen ingo. Intzeuniko gestinu bermeko ez deukin banderarik. Hori gorriz eta zurize fuuleku da. Da fuula sortu zen 1950. Eta betana gorri eta zuri, hori. Azizien gestinuk itzen, da proba zauien juntetan, 2000 eta batien urrizen. Detxu dozten, dator urtien bandera bilek, eta efektibamente. 2000 eta bilen bermotar modura iminzoten lehenko banderie, argazki politxetakot, bermeokue ikurrine mundu guztiko errespetuaz. Bai, bermeoko banderi da bermotar esatie, iminzoten 2000 eta bizen. Handikona, gaur 25 urte banderiek eta ikurrinek 40 urte. Horrela Bermeok urteko egunik berezienetako bat bizi izan dau. Herriak berriro egin dau bat bere historiagaz, itsasoagaz eta belaunaldi bizirik iraun dauen tradizioagaz. Izaro uartea erdigune daben Madalen egunean egin dabe hau. Nadia Nemeso Malik azpimarratu dau, urtero Izarora egiten dan bidea ez dela iragana gogoratzeko egiten, baizik eta aurreko belaunaldiek utzitako ondareri eskerrak eman eta etorkizuneko belaunaldiekin lotura berritzeko egiten dela. Aurtengo ospakizunak, beste urteetako moduan, mezu berezia izan dau, esan dugun moduan, elkartasunien ospatuz leloa daroan teiak, elkartasuna aldarrikatzen dau, herriaren balio nagusietako bat bezala. Alkateak adierazi dau, bi hitz horiek ez direla aurtengo jaiaren leloa bakarrik. Belaunaldi jasotako ondaria direla, eta Bermeo ulertzeko modu bat islatzen dabiela. Aurten, lau elkarteak itzen daue euren urteurrena. Euren artien, Bermeoko abez batza, alkartasuna dantza taldea, bai erraldoiek, eta Benito Barrueta alkartea. Honetiez, aurten nintzauzen urteurrenak. Orduen, eurei apurbet kinu bat eitzeko, aurtengo koteiek badau. Benito Barrueta alkarteko kide batek, intzauen hori teie eurei omenaldi txikitzu bat egiteko. Madalen eguneko ospakizunak, kankinka baratziztu taldeagaz hasi dau eguna, ondoren udalbatza Goiko plazan batu da eta alkate soinua entzun ostean porturan txabiatu da kale jiran txistulariek urtero bezala Madalen sortzikoa interpretatzen eben bitarte.
Horrela ba, Bermeok urteko egunik berezienetako bat bizi izan dau. Herriak berriro egin dau bat bere historiagaz, itsasoagaz eta belaunaldi lau elkartetako ordezkariak udal korporazioagaz batera itsasontzian joan dira. Bidea hartu aurretik, Bermeoko udalak aitortza berezia egin dio Hilario Urtenetxe Mentzakari azken 40 urteotan urtez urte Izaro uhartera joan dan auzotarrei. Izan be, Madalen egunean, alkateak teia itsasora jaurti aurretik Bermeoko bandera eta ikurrina jasotzeko ardura hartzen dau Urtenetxek. Urte hauetan guztietan erakutsitako konpromisoa, fideltasuna eta herriarekiko maitasuna eskertzeko udalak oroigarri bat eman dio. Izan be, herri baten tradizioak ez dira soilik ekitaldi handiei esker bizirik mantentzen, hala adierazi dabe Bermeoko udaletik. Urte luzez, arduraz, beren egitekoa betetzen daben pertsonen lanari esker irauten dabela esanez. Hilario Urtenetxeren ibilbidea horren adibide argia dela nabarmendu nahi izan dabe. Eguerdian abiatu da itsas jaia. Ontziratzea izotz fabrikaren parian egin da eta handik Izaro uharterantz joan da udal ordezkaritza. Bertan, Bermeoko bandera eta ikurrina jaso ondoren alkateak itsasora jaurti dau aurtengo teia. Urtero errepikatzen dan keinu simbolikoaren bidez Bermeok Izaro uhartearen ipar-ekialderantz daben muga historikoak berrituz. Aurten be, herritarren parte hartzea sustatzeko asmoz, Bermeoko udalak udal korporazioagaz batera itsasontzian joateko plazak zozkatu dauz herritarren artean. Guztira, 12 bermeotarrek izan dabe aukera Madalen eguneko protokoloa barrutik ezagutzeko.
Izaroko ekitaldia amaitu ostean, udal ordezkaritza Elantxobera heldu da. Herriko plazan elkartasuna dantza taldeak ohorezko aurreskua eskaini dio udalbatzari, bi herrien arteko lotura eta urte luzez bizirik mantendu dan ohitura berretsiz. Izan be, Nadia Neme Somali alkatea, itsasontzitik atera, eta Patxi Egurrola Elantxobeko alkateagaz alkartu da. Ondoren esan bezala txistulariekin batera herriko aldapa igo dabe, ikusi mendizaleak abestuz.
Goialdean, ohiko ekitaldi instituzionala eginda, eta dantza bereziak eginda bez, Madalenara dantzarekin. Eta horrezko aurrezkoa be burutu dabe. Eguneko unerik esanguratsuenetako bat bihurtu da Elantxobeko plazan egindako dantzaldi erakustaldia. Besteak beste, Nadia Nemeso Mali Bermeoko alkatea edo Bizkaiko aldun nagusia den Elisabet Etxanobe egon dira bertan.
Arantza etorko die, gaiza. Lumbago! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea. Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.